Nafarroa luze zabalean, badira jende susten ari diren herri eta haranak, baina badira baita ere, leku horietan bizitza sustatzen eta sostengatzen ari diren pertsona eta proiektu berritzaileak eta eraldatzaileak. Gaur, Lizarraldean gaude, eta Urkoperalekin Denendako sarea ezagutu dugu. Gainera, berarekin geundenez probestuz, lur soinu sistemari bisita bat egin diogu. Kaixo, Urko, zer moduz? Ongi, zu? Ongi, bai, hemen, betiko lekuan. Bai, zurea den etxean. Bai. Sartuko gara? Bai, guazen. Kaixo, Urko, egunon, gaur gaude hemen, ni nago nire etxean bezala, baina gustatuko litzaidake zuk azaltzea pixka bat non gauden eta zer egiten dugun hemen. Gaude Denendako sarearen bulegoan, esan dezakegu, ez? Daukagula hemen txoko bat non elkartzen garen, Denendako sarearen baitan, ez? Ekonomia sozial eraldatzailea baitan lan egiten duen sarean, Lizarralde mailan, eta hau da gure txokoa, Lizarrako geltoki zaharra. Zer da Denendako sarea? Edo nola ulertzen duzu? Denendako sarea da ekonomia sozial eraldatzailearen baitan lan egiten duen sare bat, proiektuen sare bat, Lizarraldea mailan. Ekonomia horren baitan elkartzen garen proiektuen sarea. Historiari buruz hitz egiteko, zu zaude hemen Denendako sarean zaude hasieratik, ez? Eta jarraitzen duzu, nik esango nuke... Hasieratik ez, ez naiz dinosaurio bat, baina bai, berez Denendako sarea eren germena sortu zuten, ni ere mugitzen nintzen Lizarrako Gazte Asanbladan, ez dakit mugimendu ezberdinetan, gaztetxea zuen batukadan, ez dakit zer, beti ere musikarekin erlazionatuta, baina esan dezakegu hor zeuden eragile askok, pertsona horiek elkartzen hasi ziren, eta berez nahi zutena zen beraien bizitzaren baitan izango zuten lana burutzea Lizarraldean, eta izatea beraiek nahiko zuten proiektu batean lan egitea, ez? Esan dezakegu 2016-tik 2018-ra edo egon ginela lanketan 4 proiektu. 3 zeuden oso sendo Denendakoren barruan, zirela Mugitu, Ustaldi eta Flow. Ikusi genuen zela momentu bat, badakizu hasieran proiektu batek behar ditu ordu pila bat, dedikazio pila bat, eta ikusi genuen proiektuek behar zutela bere denbora. Eta azkenean geundela pasatzen genituela ordu pila bat, denbora pila bat, filosofiari buruz hitz egiten, nola ikusten dugun mundua, nola aldatu nahi dugun, eta behar zutela denbora proiektuek, gehiago. Eta bueltatu gara. Karo, hori izan zen gauza. Egon ginen bizpahiru urte geldirik, ez zegoen aktibitaterik, ez ginen elkartzen, hasia ginen pixka bat taldeak sortzen, Denendakoren barruan, proiektu bakoitzeko pertsona bat zegoen adibidez ekonomia taldean, beste pertsona bat egon zitekeen komunikazio lan taldean, edo gero etorri zen geldiune hori esaten dizudana, erditik ere pandemia, eta gero etorri zen parte hartu genuen
Lizarran egin zen, edo Lizarraldean egin zen, eta udalbiltzak sustatuta auspotu egin zen pixka bat, nola prozesu bat, nahi zen Lizarraldeko eragile askorekin, de hecho, udala zegoen sartuta ere, prozesu horretan, gogoratzen dut, Lizarrakoa, Deierrikoa, etorri ziren udal nahikotxo, eta zeuden ere eragile sozialak, proiektuak pixka bat mugitzen ginela ekonomia sozialaren baitan, eta prozesu horrek eman zuen ondorioa izan zen Lizarraldeak behar zuela sare bat. Eta sarea bat zegoen. Eta sarea hor zegoen, ja pixka bat hautsa kendu behar zitzaion eta pixka bat errepaso bat eman, ez? Baina bai, sarea hor zegoen, orduan eman zuen ondorioa izan zen superpolita, izan zen nola balorean jarri ere, urteetan egin genuen lana, inork ez zigula inoiz ezer esaten, ez? Hauek daude hor, edo jendeak igual ez zigun ez da ezagutzen. Eta demagun kanpotik etorritako jende horrek ekarri zuen prozesu hori Lizarraldean, bai udalbiltza eta bai Olatukopekin ere elkarlanean egon ginen prozesu horretan, eta ikusi genuen nahiko argi behar genuela pixka bat saretzea, zer helburuarekin, izatearekin ahots propio bat sendoa, bai gizartearentzat, hemen gaude, egin dezakegu, izan gaitezke ere atzetik datozenentzako ikusgaitzatela gu lanean ari garela gustatzen zaigunaren inguruan, eta baita ere nik uste dut garrantzitsua dela instituzioei begira izatea ere ahots bat. Zeren etortzen badira aldaketak izango dira legeak aldatzen direlako, eta horrek ekarriko du demagun etorriko da gizartean dagoen mugimendu batetik. Bestela horrela egunetik gauera ez dira gauzak aldatzen, ez? Eta behar dugu, aldaketa sendo asko behar ditugu. Bai nola kudeatzen den ekonomia, nola ditugun gure hiru sektoreak, nahi dugu izan, instituzioekiko la voz disonante, esan dezakegu, gurekin kontatzen, uste du garela, oso garrantzitsua gure entornoan, gure ingurunean, eta garrantzi hori nahi dugu entzutea, instituzioak entzutea, eta esatea gu daukagu iritzi hau, honi buruz, eta honi buruz. Horregatik esan dizut hasieran zela pixka bat militantzia moduko, hori. Eta azken bi urte hauetan, zer gertatu da? Nik uste hemen gaudela ere bai, denendako bere izaera berriro atera duelako komunitateari esan dio hemen gaude, eta hau egiten ari gara, eta pixka bat azaldu zer gertatu. Gertatu gauzazto, Besten artean sartu zarela zu, Amaia, eta revoluzionatu diguzu hemen. Uste dut azkenean guztia bezala denendako da beste proiektu bat non osatzen dituzte pertsonek, proiektuek bai, baina azkenean dago ekipo motore bat non daude pertsona batzuk, gaude, eta lan egiten dugu, pixka bat lehen esan dudan guztiaren baitan, eta zer gertatu da, azkeneko 2 urtetan jarri garela pixka bat gehiago pilak, esan dezakegu. Agian fruituak lehen etzen ikusten fruitu horiek orain ateratzen ari dira, Badoaz, poliki-poliki, gu egia esan orain dela 8 urtez genuen pentsatuko izango ginela 20 proiektutako sare bat, 20 proiektu bazkidetuta. Eske orain dela 2 edo 3 urte ez genekin nola altziren proiektuak bazkidetu ere denendak hori, zen nola egin behar zen lanketa bat, hasieratik, hemendik 2-3 urtetatik ona, eta ikusi dugu berriz nola
10 urte eraman arren, hasi behar izan dugula berriz, ez? Eta atera genuen manifestu bat, non pizka bat aldarrikatzen dugun ze gizarte mota nahi dugun, nola nahi dugun gure arteko lanketak egin, zeri begiratzen diogun, eta zeintzuk diren gure jopuntuak, ez, esan dezakegu. Eta manifestu horri txikitu ziren proiektu pila bat, 40 inguru edo, bai. Gero egia da, gu bazkidetze aldera dagoela beste prozesu bat, beste lanketa bat, 40 proiektu atxikitu ziren manifestu horretara, eta gaur egun gaude 40 horietatik 20 bat edo erdia ja bazkidetuta. Baino, bueno, denak behar du bere denbora, ez, ere, eta denendako gaur ez da atzo zena, eta atzo ez zen eren egun zena, ez, osea, orduan, bueno, bagoaz, nik uste bidea egiten gutxinaka, baino ikusten du denendako dela proiektu bat mantendu behar dela, ze azkenean beharrezkoa dugu komunitate hori sortzea, ez? Hitz egin duzu, egon gara hitz egiten zure proiektuaz, eta hitz egiten zuen, gu gara, no seke, nortzu zarete zuek, ze orain ikuste dut joango garela zure proiektua ezagutzera, ez? Gu gara lur soinu sistema, sortu ginen 2010ean, eta sortu zen, hasiera batean zen gure militantzia esan dezakegu, gure konpromesu soziala zen, eragileek behar baldin bazuten momentu puntual batean ekipo bat, horre izango ginela gu hor lan egiteko. Gero konturatu ginen hasi zitzaigula gehien bat lan ateratzen beste leku batzutatik, bai udaletxe, bai beste motatako elkarte edo eragiletatik, orduan ikusi genuen baino karo pasatziren urteak, 2-3 urte edo, baino hor konturatu ginen ostras, hau gure lana bilakatu da, ez? Zena, gu hasiera batean gustoz egiten genuen lan hori, azkenan karo bilakatu zen gure lana. Kontatzen ditugu soinu eta argi ekipoak, kontzertuetan, eta egiten dugu gehien gustatzen zaiguna esan dezakegu, ez? Azkenan gure gustokoa zen lan bat, bilakatu dugu gure ogibide, eta 2010ko gazte egun batetik ikastolako patioan egin zen, eta gu ere ez genuen materiala, baina hartu genuen gure musika taldetatik, utzi ziguten, goratzen dut Olaia Sánchezek utzi zigula berak zeukan materiala ere, mikrofoni, ez dakit zer, eta kontzertu horretatik, iritsi gara 2025era, gauza egoera ez da berdina, esan dezakegu proiektua dagoela oso konsolidatuta, ez, eta jendea gurekin kontatzen duela ere bere haien kontzertuak egin behar baldin badituzte, gurekin kontuan hartzen dute. Zaudeteleko guztietan, kontzertuetara jaten den edo norri ikusiko du lur soinu hor dagoela. Gustatzen zaigu bila eta uste du nabaritzen dela. Igoko gara, deianora, ez? Dago ratotxo bat, baina gogo asko ditut. Herri txikitsua da, baina espero du gustatzea, bai. Urteko egunek luzenetan, enarakarriketan, ta nire agenda ez du nola gozado inbeste argi eder. Buruan milaka egin behar, baina hoe kanpoan kristoen nahi nutzaten du, ez nazatena deitu niri alfer. Denbora nahi aia, Urko, iritsi gara, deianora, ematen du, ez dagoela mugimendua, baina nik uste dut hemen baiet. Sorpresa hartuko duzu, sorpresa. Eta, aipa, gaixo! Abai! Zerruz! Ondo? Bai? Zerrulos? Zerriozuz. Ondo? Bai. Nada? Barrura ikustera? Etortzera lurreko instalazioak. Osongi? Hala, guazen. Osongi? Venga. Bikote, zer da, hau, zumak katxarro dituzen hemen, hau da lur soinu.
Bai, hala da. Eta katxarrauzko, bueno, gatoz asteburutik, eta hori, hemen daukagu dena pizten orain hasia. zehar izarete dena deskargatzen Antolatzen. eta ateratzen. Antolatu behar da, bai, segon dira aldaketak. Normalean izaten ditugu ekipoa jarrita, pues, ja, ibilgailuetan bere ekipoa, ez? Baina kontzertu hau nola berezia zenez, eskatzen zituen aldaketa nahikotxo eta orain, pues, dena bere tokira bueltatzen. Eta hau da lehen azaldu diguzun osabaren Bai, hau da. leku guztia, ez? Ere aldatu da, hasieratik ona ere aldatu da. Ba, ez dakitagian, utziko diogu bestei lanean jarraitzen Bai, eta bai, joango lan gara asko dagoela, bai. leku lasaiago batera. Vale, Vale. oso ongi. Nora, esan Hemen etorri sartuko gara? gaitezke ona, Vale. bai. Zenbat arazo eta kezka egunerokoan, udak esturak engainuak da luruzteltzean. Etorkizunik ez pikutara, los publicamos ya en Instagram, zeren bilazkinean. Bikoten, hemen gaude, urkok egin digu aurrekoa, kontatu digu pixka bat, zer den lur eta, bueno, bere ikuspuntua uste dut, baina orain zurekin gaudela ere bai, kontatu diguzu zure ikuspuntutik zer den lur, nola ulertzen duzun, eta... Bueno, zer den lur da, soinu eta argiztapen enpresa edo proiektu bat, ez? Non sortu genuen, orain aurten egiten ditugu 15 urte, eta sortu genuen Urko Unai eta ni, elkartu ginen lehenengo gaztegunan, Lizarran egin zen lehenengo gaztegunean, eta, bueno, batzuk musikari bezala, beste batzuk antolatzaile, beste batzuk ekipokin zebilenak eta hola, bueno, etxeko bosgorailuak, ez? Eta, bueno, elkartu ginen eta joan ginen ateratxera gazteguneko kontzertuak, ez? Eta, bueno, atera genituen, edozein moduan izan zen gauza, eta, bueno, hortik aurrera, Iturriagako gaztetxetik, deitu zigutenean geniegun eraman egin kontzertuak, dikasteluko gazteetatik, eta hori, hasi ginen, joaten, hiruok, eta, bueno, hortik aurrera, alokatu genuen, joaten ginen alokatzen ekipo bat, ez? Eta gero, ja, erosi genuen ekipo bat, eta hasi ginen joaten asko Txagabiako zonaldetara, Iturriagara ere, Dikastelu, eta pizket hori hasi ginen gaztetxetatik, ez? Gu ere gentozen gaztetxeko kideak izatetik, eta pizket filosofia horrekin, ez? Gauzak ateratzeko modu batean edo bestean, denok elkarlanez, eta horrela sortu zen pizket lur. Eta orain, 15 urte eta gero, nola ikusten duzue edo, klaro, hau, imaginatzen dut haunditu dela, baina naiz eta haunditu, balore horiek jarraitzen dituzue defendatzen, ez? Orduan... Bai, 15 urte eta gero, 15 urtetan gauza asko aldatu aldira, ez? Orduan, aldatu dira eta orain gaude, urtean zehar gaude 11-12 pertson, udan ailegatu algara 27 pertsonetara, eta, bueno, aldegu egin 6 ekipo, egun berean, ez dira ekipo guztiek ez handiak ez txikiak, ez? Egun berean, Egun berean, ekipo handi bat daramagu orkestarekin, esentziarekin, gero beste ekipo handi bat, txosnetarako edo festivala handietarako eta horrela, eta gero 2 ertain, 3 ertain, eta gero 2 txiki, ez? Pizket horrela sakabanatutak hori da. Eta gero guk beti pentsatu dugu hori, lur izatea eta lur izan bar dela jendeen proiektu bat, ez? Orduan, garrantzia handia ikusi dugu beti jendeari ematea estabilizazio bat, ez? Urtean zehar, ez edukitzea hilabete bakoitzerako edo orduan edukitzea plantillan urtean zehar, ez? Eta ikusi dugu zaila da egitea eta lortzea jendea hola konprometitua eta ona, baina orain gaude momentu batean urtean zehar gauden 12 pertsonak sortzen dugu kriston taldea. Kriston talde konprometitua, kriston talde oso profesionala eta ailegatzea
hori da 15 urteak, ez? Ailegatxa, urko unaitanik, kamioi batekin hortikan ematen birak Nafarrotatik, ailegatxa orain, 15 urte eta gero, plantilla finko batean, profesionala, eta mugitzen 6 ekipo egun berean, posiblea, ez beti baina. Lehen ere bai, Urkorekin hitz egin dugu pixka bat hori garrantzi asko jartzen diozuela pertsonari, osea pertsona horiek ekipo hori kontrolatzera eta nola lortzen da hori edo ze modutan jarri duzu pixka bat martxan, ez? Pues azkenean gu ikusten dugu pertsonak direla garrantzitsu, osea gauza garrantzitsuena igual lurren, ez? Eta beti pues egon gara hor bueltaka zer egin algenuen, pues gremioak dituen egoerak, pues pixka bat ez dakit aldatzeko, betzeko, ez dakit. Orduan, horren baitan, bai, pues, adibidez, lan honek ematen ditu ordu asko. Ez? Joaten baldin bazara montatzera kontzertu batean, altzara egon, dago denetarik, baina agian dago kontzertu bat egoten zarela 8-10 ordu, eta horiek dira kontzertu lasaiak esan dezakegu, eta hortik aurrera, joan zaitezke egun batean montaje egitera, hurrengo egunean kontzertua, hurrengo egunean desmontajea, badaude gero beste kontzertu batzuk egiten dituzula montajea eta desmontajea egun berdinean, eta aldituzu igaro 18-20 ordu. Eta hasi ginen proposamen batekin zirela ja bi lantalde eramatea kontzertu batera, baldin baziren ordu asko, ez? Eta ni uste dut hor ere izan garela pixka bat nola pioneros, ez dakit, igual ez da feo esateanik, baino, badakit pandemia iritsi zenean, pues sortu zirela teknikariok hori, Euskadin eta Aten Nafarroan, ez, direla nola, asociación edo sindikato pixka del sector, ez, de teknikarien sektorekoa. Eta niri iritsi zitzaidan, pues, teknikariok noizbait komentatu zela, pues, gu egiten genituela bi ekipo, ez, baldin bazen lana, eta nola, ez dakit hori iritsi zitzaigun, ez dakit egia izango den edo ez, baina horren arira ere jarraitu dugu eta orain gaude horregatik daramagu urte pila bat, baina eske hemendik aurrera etortzen dena izango da oso interesgarria, oraintxe bertan gaude idazten konbenio moduko bat sektorrerako, ez da existitzen. Gu gaude sartuta en el convenio del metal, siderometalúrgico, de Nafarroa. Ez dauka ezer ikusteri gure lanarekin, ezer, baino nola sartu behar zaren konbenio batean, pues, jendea sartzen da horretan, ze ditu baldintza nahiko duinak, ez? Baino gu ikusi dugu ez dela gure lanarekin ez datola bat, eta orain adibidez gaude, pues, hemen dauden langileekin denon artean saiatzen egiten konbenio berri bat, eta pixka bat, pues, balorean jarriz nokturnitatea, festibitatea, deskantsua, oporrak, eske hitz egin behar da guzti horri buruz, ez? Eta hori, pues, da gauza bat ohartzen zarela urteekin, eta esaten duzu, bale, orain iritsi gara momentu batera non hitz egin dezakegun honi buruz eta aldugun erabaki batzuk hartu, ez? Horregatik, hori, pues, nahi dugu horretan ari zarete. Bai, horretan nahi dugu orain landu. Eta gero egunerokoa dago, horretaz aparte, ez? Nolakoa da hemen Areianon egunerokoa, edo nola? Bueno, lasaia, Areianon gaude lasai, gustora, ez? Azken finean, ere noizbait pentsatu dugu, guaz Lizarrara, ez, nabai batera, baina esaten du, Areianon gaude, amaitzen da hemen errepidea, gaude gu bakarrik, oso ongi Areianoko herriko jendeakin, beti primeran, eta egunerokoa, guk aztan zehar igotzen gara goizetan, eta egiten ditugun lanak, prestatu asteburuko datozen kontzertuak, baita mantemendu lanak ere egitea, pizket aurreratu datorren lana, ez? Pizket logistikako lana, ez, hori.
eta, egon aldira, aste batzuk izatea lasaiagoak, ez? Baina beste aste batzuk izatea oso gogorrak. Orduan ez daukagu ordutegi finko bat, baizik atera lana. Atera behar dugu asteburu datorren lana eta listo, pizket hori. Bai, ikusi dugu hor badago lana. Asteburu honetan dago lana. Egon da lana, ez nazketa hori, eta horregatik dago dena horra, bai. Eta gero lana, non egiten duzu, Nafarroa osotik, tokatzen den lekutatik? Gehien bat Nafarroa, bai. Arraroen iruditu zaizuen lekua zaitu zena, geratu zaretela horrela. Leku arraro asko daude, baina, arraro. Sartu ginen kultur horren barruan Nafarroako gobernuaren kontzertuak antolatzen dituzte, ez dakiz zer, eta sartu ginen nola probedore bezala eta egin ditugu kontzertuak Zugarramurdiko Kobasuletan, adibidez. Bai, hori da. Ez dakit. Baina niri adibidez gogoratzen dut arraroa edo berezia iruditu zitzaidan sortu zenean En Esencia orkesta, pues kontaktuan jarri zirela gurekin, zen orkesta bat zeukala oso helburu konkretu bat, jotzen zuen nola orkesta potente bat izatera hasieratik. Eta karo, kontatzea gurekin geneukala, 2016an geneukan infrastruktura, ja eramaten ginituen 6 urte, baino, karo, eske orain pasa dira beste 8, ez? O 9, ja. Orduan, karo, momentu horretan izan zen nola, pues hau egin dezakegu, pues agian bai, ez dakit, eta, hori izan zen egoera berezi bat, niretzako gutxienez. Pizket agian arraroak izan gara guk. Medio gutxikin eta hola, jutea gauza hundiak egitera, ez? Ez eduki medio hundiak eta jendea tortxa, egin alde zuta hau, bai, baukagula de Dios. Ez, con lo que hay, egin alde zuta egin duzu ere, bai, ez dakit nola, baina egingo dugu, hori, ez dakit nola, baina aterako dugu. Horrela gara, bai, azkenean sartzen gara eta hemendik atera gara. Hori da. Eta adibide handi bat, izan da pasaen astuburokoa, Zama Doinuzkoa, elkartu ginen beraiekin eta nahi zuten apostu handi egin, azken Zama, eta hori frontoian, Kristo montajea, pantaiakin, zen berria beraientzako, guretzako, guztientzako, eta aurrera, aporreio, gauza arraroak, pues venga, ez izatea inarraroa, ez? Bai, espero dut beste 15 urte jarraitzea gauza arraro guztiak egiten, eta mila esker zuen lekura gonbidatzagatik eta ateak irekitzeagatik. Mila esker zuri, Amaia. Del puto aire que respiro, que me quita las ganas.